Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oihan hezeak, Errekak, erdialdeko eliza erromanikoak, Donejakue bidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Aralarko santutegia ezagutuko dugu eta hemendik aterako gara. Gaurko ibilbidea, 6 kilometroko ibilbidea, Uharte Arakil hementxe dugu eta hemendik goiti, daukagu bidexka bat, bidexka ederra. Alde batetik hemen daukagu ja Arakil ibaia, Sakanako bailaran gaude, Zamatzeko monastegia ikusko dugu eta gero ja, santutegian bukatuko dugu. Oraintxe bertan Zamatzeko monastegian gaude eta hemen dugu, Mikel Garziandia, Aralarko kapellana. Halaxe da, egun on Pello. Egun on. Orduan, hemen gaude, hemen eliz, eder hontan, nahiko berexia gainera, ezta? Izugarri berexia, bai, hau erabat lotua dago Iruñako katedralarekin, eta ez hori bakarrik. Iruñako katedralean lan egin zuen Esteban Maisuarekin. Donejakuen, Santiagon lan handia egin zuen, eta Iruñeko katedralean ari zela, Aralarrek izan zuen bere pasadizo bat garrantzizkoa. Izan zen Jerusalemetik etorri ziren, relikia baliotsuak, gurutzearenak, eta orduan, zonalde honetan izan zen izugarrizko mugimentua, kofradiak Aralarren bat-batean 40.000 partaide zituen, eta erabaki zuten Iruñeko katedrala eraikitzen ari zirenek hemen zegoen eliza bota eta altxatu zuten hau Iruñeko katedralarekin bat egiten duena, bere diseinuan, atea ere bai, eta baita ere San Miguel moldatu zuten, eta barreneko kapela, gero ikusiko duguna, hura ere eraiki zuten. Orduan lotura zuzena dauka bai Iruñako katedralarekin, katedral zaharrarekin, estilo erromanikoan eraiki zutenarekin, baina baita ere orduan, santutegiarekin, Aralarko santutegiarekin. Bai, kontutan hartu behar da, 9., 10. mendean, Iruñako erresuma hasiera hasieran, bere ikurra bezala zen batez ere Leire eta Aralar. Horiek ziren, alde batetikan erregeak eta beste batetikan apezpikuak zituen bi gune garrantzitsuenak. Eta hori nabaritu egiten da, historian zehar egon dudan, oso oso lotura estuarekin bai. Berez, nahiz eta oraintxe bertan, gaude holako, landa eremu batean, honate iritsi eta sarrera ederra dauka eliz honek. Bai. Ikusten dugun sarrera eta, gainera lotura zuzena daukana baita ere, zaukan, Iruñako katedralarekin. Bai, historia oso atzetikan heldu da, ze guk gaur egun Sakana imajinatzen dugu nahiko toki isolatua izango zela. Baina ez da hala, eh? Antzinaldean, erromatarren aurretiken ere hau zen oso bide printzipala. Erdi Aroan Nafarroako erresumak duen bide nagusia hau zan. Eta hemen erromatarrek utzitako arrastoa nabaritzen da, ze gero betidanik gune hau izan zen administrazio gune, eta elizarentzako baita ere monastegi hitzak erran nahi du, hemengo eremu oso bat zegoela samartzen lotua, bildua, antzinaldean hiri bat, baskoien hiri oso nagusia eta importantea, eta gero Erdi Aroan, eliza baita ere bere kategoria eta garrantzia zuena. Eta noski ingurua ere nahiko simbolikoa da, ez dauka nahiko garrantzia historian zehar. Azken finean hemendik naski ere baita pasatzen zen, erromatarrak zeukaten holako errepide nagusi bat, ez da, hemendik pasatzen zena. Bai, erromatarrek konkistatzen dutelarik Kantabroen eta Asturen lurraldea, estrategia aldetik behar dute lotu lurralde hura Galiekin, Bordelekin, Burdeosekin. Eta orduan, lehendabiziko mendean eraikitzen dute galtzada nagusia, 34garrena, militarra, eta interesatzen zaie baita ere baskoien lurraldean, eta hau da lehendabiziko baskoien hiria, ezartzen dituzte mantsio batzuk, halako zerbitzuzko toki batzuk, jendeak, bidaiatzen ari direnek, deskansatzeko. Eta baita ere interesatzen zitzaien, ekonomia aldetik, Leonen dagoen urrea, Medulas minatan, meatzetan, urre hori pasatzen da hemendik Bordel aldera. Kalkulatzen da milioi bat kilo urre pasatu zirela lehendabiziko mendetik laugarrenera. Eta gero baskoientzako izan zen izugarrizko erreboluzioa. Herrixka txikitan bizi ziren mendiko gune erditan, eta sakanako baskoiak jaisten dira eta bilakatzen dira hiritarrak, arazelitarrak. Eta erromatarren bidai liburuetan bertako baskoiei deitzen zaie arakelitani, hau da Arakelin bizi direnak. Berez, gainera, ja, claro, hasi gara erromatarrekin, baina ja lehenagotik ere hemen jendea bizi zen, eta gainera, baitugu horien aztarna pila bat, ez? Megalitoak eta hemen zonalde hontan, batez ere gero Aralarren eta hor, megalito pila bat ikusten dira. Bai, hortan oraintxe hasi da pixka bat zonalde honetan baita ere ikerketa egiten. Urte batzuk bada jende taldea badalna hor, Baztanekoak eta Lesakarrak eta ari direnak, gune Burniaroko guneak, bai baskoiak nola zeltak. Eta orduan guk ikusten dugu nola erromatarren aurretik hor izan duzan nolabaiteko elkar hartu eman ona baskoiak zeltekin, ze baskoiei interesatzen zitzaiena zan, lurralde garbia ardiekin eta haziendakin ibiltzeko, eta zeltek berriz bilatzen zituzten, meatzalariak ziren, eta behar zuten egurra, sua egiteko. Eta orduan hor ikusten dugu nola izan zen, garai batean bertako jendea kanpotarrekin nahiko ongi moldatu zena, eta gero noski erromatarrak ere etortzen direnean, ja baskoiak eta barduloak eta sartzen dire imperioko engranajean, ejertzitoan, hasieran eta bukaeran erromatarrekin oso gaizki daude, baina 600 urtez normaltasun osoz hemengo jendeak hartu zituen erromatarren, nekazaritza eta hainbat bizimodu. Gero baita ere, hemen ikusten dugun eraikina, eraikin berez, ez da onde eraikin erromanikoa dela. Ziur aski izanen da hamabigarren mendekoa, Horixe, dela. bai. Baina ja lehenagotik ere bazegoen ja eliz bat, ezta? Dakigunez beste bi eliza behintzat badire hemen azpian, eh? Eta eliz horien azpian erromatarren, eraikuntzak eta lehendabiziko mendeko tenplu bat. Azken aurreko eliza Santxo erregeak 1000garren urtean eraikitzen du. Pentsatzen dugu hor izanen zela suntsiketaren bat edo garai hartan gerran zeuden, musulmanekin. Ta Santxok egiten du eliza eta gero ja eliz hori berriz ere, berreskuratzen du Apezpikuak eta ja esan dizudan bezala, Aralarren garrantzia hartzen duenean San Miguelek eta gurutzearen relikiak iristean, erabakitzen dute aurreko eliza txikiago zana bota, eta hau Iruñeko katedralaren, antzera egindako eliz potxolo hau, eraikitzea. Gainera, guk baita berriro errepikatu dugu nola nahiz eta gaur egun ikusten ditugun eliza hauek erabat, harriak irusi edo margotu gabe, hau kontutan izan behar dugu baita bai sarrera, atea eta bai aho ziur ere erabat margotuta zegoen. Bai, Hori neri etortzen direnei gustatzen zait esatea dauzkagun pentsamoldeak batzutan direla nahiko aurreiritzi pila batekin, ez? Erdi Aroa beti pelikulatan eta ikusten dugu nahiko garai iluna, tristea eta pobrea, eta hor esan behar da alderantziz izan zela. 800 eta 1300 artean Europak klima aldaketa izugarria izan zuen, eta Euskal Herrian hori nabarmena da euriteak handiak zirela, baina eguzkia ere indartsua. Populazioa asko garatu zen, eta populazio potentea dagoen tokietan, baita ere bazegon bizimodu altua, eta orduan elizak imaginatu behar ditugu erabat polikromiaz beteak, Bibliako eszenak, eta gero baita ere goian, zurezkoa aurrekoa zuen, tetxoa, dena baita ere zeruaren, izartxo batzuk bezala margotuta, eta azken finean elizak izaten ziren katekesi bat. Jendeak irakurtzen eta ez zekiten gehienek, eta katekesia ematen zaien, irudien bitartez. Eta orduan, polita litzateke ikustea hau garai hartan zan bezala. Bai, ez, ja izan zen beren, gaina garai hortako simbologia guztiak eta sartzen zirenak nolabait ere hona sartu eta bazaukaten aukera azkenean horixe, ez, baita horixe, liburu bat bezala irakurtzea bezala izan zen. Orain gelditu zaigu soilik simbologia arkitektonikoa. Erromanikoak, guk esaten dugun bezala zirkuloak eta laukiak ez dutela loturarik, la cuadratura del círculo esaten dena, baina fede kristauan, kristauontzako Jesus da era berean jainko eta gizon. Jainkotasuna da borobila, zirkuloa, eta gizatasuna da laukia. Eta orduan ikusten da eliza horietan, bai ate guztiak, nola leihoak, nola elizaren planta, nola goian, bobeda izan balu, erromanikoak lotu egiten ditu denbora guztian zirkuloa eta laukia. Eta baita ere tenpluak zeuden, ekialdera begira, orientatuta, eta simbologia horrek baita ere indar handia du, ze gero ekialdean hor daude hilobiak. Eta hilobiratuak dauden guztiak daude ekialdera begira, ze hemen azpimarratzen den ideia da, liturgia eta kultua eta bizia egin behar dela Jesusi begira, eta Jesus beti dator ekialdetik, goiza ekialdea delako, eta giza bizitza litzateke, mendebaldetik ekialderuntz egiten dugun ibilbidea. Eguzkiak egiten duen bezala, ekialdetik mendebalera, kristau fedeak esaten digu gu azken finean goaz heriotzatik bizitza berrira. Eta orduan simbologia romanikoa oso potentea da. Bai, hortaz gazteleraz esaten da beti orientado. Orientado. Orientado ez da iparralderantz, baizik eta ekialderantz. Horixe da. Eta antzinaldeko mundu guztiko elizak zeuden ekialdera begira. Eta guk orain, historia guzti hauek eta aipatzen dugunez eta gainera baita ere hementxe bertan badago, museo bat. Bai, bai. Bere historia badauka. Hemen, bere garaian egin zenean berritze lana, 2000 eta 2005 urte tartean, hasi zirenean elizako zoru zaharrak kentzen, azaldu zitzaizkien, erromatarren, oso aztarna potenteak. Eta gero iparralderuntz daukagun etxetxoa egitean ere, arren, oinarriak ezartzekotan azaldu ziren baita ere eraikuntza romanoak. Orduan, garai hartan egin zan interbentzioa esaten dana, hala beharrez egin behar den, lana, eta gero hortik, kontaktuan hartu genuen, Oxford Unibertsitateko bilbotar bat, Fran, Valle Tarazaga, eta Franek 7 urtez, samartzen egin ditu indusketa lan oso potenteak. Batez ere interesatzen zitzaigun, Euskal Herriari buruz ez dakigu ia deus laugarren mendetik zortzigarren mendera arte. Eta hemen bagenekien jendea bizi izan dudala garai horretan, eta badaezpadan egin genituen kanpaina batzuk, eta uste genuena baino gehiago azaldu zaigu, oso pieza politak. Orduan aukera daukagu, ez da, museoa ikusteko? Nola ez. Mila esker. Goazen, goazen. Goazen, ba. Berriro hemen ikusten gara, oraintxe bertan gaude, Aralarko San Miguel santutegian gaude. Eta, bueno, ja sarrera berriz ikusten dugu nahiko eraikin berezia dela. Bai, izugarri arraroa, ze hemen dauden hainbat eta hainbat ezaugarri oso aintzinaldekoak dire. Adibidez, San Miguelen zuhatzera sartzen zuzenean elizan, baizik eta hor badago beste nabe bat hegoalde iparralde zentzua duena. Eta horrek esaten digu hau oso antzinekoa dela, ze holako eraikuntzak direnean, horrek esan nahi du garai hartako euskaldunen populazioa ez zala erabat kristautua izanen. Eta horrek eramaten gaitu oso atzera. Eta gero eraikuntzan baita ere, jendeak uste izaten du hemengo kapilatxoa San Miguelena izango zela lehendabizi egindakoa eta gero bestea ondorengoa, edo beste batzuk baita ere pentsatzen dute hau oso berriegia dala, baino ez, 12. mendekoa da, eta zamartza ikusi dugun bezala, kapitelak eta dire Estebanen eskolakoak, Iruñeko katedralarekin lotura daukana. Eta kokapena, arras berezia baita ere, hemen gaude, holako mendi tontor batean, hemen ditugun ikuspegiak, nahiz eta gaur tamalez, baitugu laino batzuk eta, baina berez, ikusten dugu bai Arakileko edo, Sakanako bailara osoa, ez, pasalekua, pasaleku naturala. Eta, zergatik, ez, holako kokapena ere? Hor, Arakilitzak uste du badaukala zer ikusirik, ze latinez, Arakaeli erran nahi du, zeruko aldarea. Eta pentsatzen dugu hau izan erromatarrek gune hau aukeratu zutela, ze hemendik kontrolatzen da Iruña eta Gasteizko lautada. Oso leku estrategikoa. Eta orduan pentsatzekoa da hemen eraikinen bat jarriko zutela, eta baita ere, ja Iruñeko erresumak aspaldidanik hemen zeukan leku oso garrantzizkoa, ze San Migueli dedikatu zion toki nolabait sakratu hau, ze elizaren lehendabiziko mendetan San Miguel zan, kristau elkarteari laguntzen ziona. Eta horrek ekartzen du, Iruñako erresuma eta gero Nafarroako erresumak eta Euskal Herri guztiak hartu zuela San Miguel bere babesle bezala. Bai, ez, daukagu alde batetik bai, ze nolako garrantzia daukan San Miguel, kasu hontan gaina bai Nafarroako historian, gaina berez, erran duzun bezala Euskal Herriko, babesle bezala, eta gainera hemen lotzen dira, historia, lotzen da baita ere, koindari ezberdinekin, erlijioarekin, daukagu holako, aberastasun ikaragarri handia hemen leku hontan, hemen kokapen hontan. Bai, hau parekatu dezakegu Italiako Gargano mendiarekin, San Michele, eta baita ere Ipar Frantzian har Bretoien lurraldean San Michelekin. Haiek ere santutegi haiek lotuak herrialde haiek, kristautzearekin. Eta kasu honetan, guk, Kondaira, leyenda Teodosiorenak, leyenda zahar guztiek bezala badituzte hainbat eta hainbat, kapa edo geruza, ez? Hor, aintzinaldean San Miguel kristauen babeslea zan, eta Sakanako hainbat tokietan hori garbi ikusten da, Etxarri Aranazen hor badaukagu Jon Done Mikele ermita zaharra, eta harrek ere lotura izanen zuen, kristautasunaren, hedakuntzarekin. Gero, San Miguelen irudia beti izan du da babeslea, ze Biblian azaltzen zaigu Apokalipsi liburuan deabruarekin borrokan. Eta jendeak, etsaiak eta etortzen zirelarik, bisigodoak, nola musulmanak, eta hau, bilakatu zen, nolabait, nafarren nortasunaren, ikurra bezala. Euskal Herriarekin lotuta baita ere esan behar da, nahiz eta 1400 urtean Gaztelara Gipuzkoa pasatu, gipuzkoarrak, elizaz izan ziren beti Iruñeko diozesikoak. Eta orduan oso kuriosoa zen alde batetikan politiko aldetik, ezberdinak zirela, baino elizaren aldetik, gipuzkoarrak nafar jarraitu zutela izaten. Eta horrek baita ere esplikatzen du, egun, gipuzkoarrek daukaten debozioa, ze beraiena izan du da santutegi hau zentzu horretan, Iruñeko elizbarrutikoa. Gainera baita, bere egunean Navarro Villosladak idatzi zuen, Amaia, ez, Euskaldunak zortzigarren mendean, garai hortan izan zen holako bestseller ikaragarria, gaur egun. Izanen zuen izen hori, ez, bestseller. Bai. Eta hor bai bildu zituen hainbat kondaria, hainbat istorioa, bai egia da ikuspegi erromantiko batekin, baina azken finean hor biltzen ditu, hemen bertako kondairi batzuk, horien artean adibidez, Goñiko Teodosioren kondaria edo historia, eta gainera hemen ere, ikusten ditugu adibidez, beren kateak eta guzti. Bai, sentidu horretan esan dezakegu. Hor, santutegiaren sarreran hor komiki bat daukagu, umeentzako egina, ze nik adibidez txikitan, istorio hori nere amoinarengandik entzuna daukat. Eta aitak ere kontatzen zigun Teodosioren historia. Eta orduan esan daiteke baietz alde batetikan tenplo horiek eraikitzerakoan hor norbait behar dala fundatzaile bezala, eta zentzu horretan Teodosioren historiak gogoratzen digu borroka garai haiek, bisigodoen aurkako azken gudak, 714an dago istorio hori kokatua, kondaira. Baina gero baita ere batzuk pentsa dezakegu hemen dauden kateek badukatela lotura Nafarroako historiarekin, ze hor Santxo zazpigarrenak, Navas de Tolosa gerratean, ekarriko zituela kateak, ezkerrerako edo exvoto bezala. Eta orduan pentsatzen dugu hemen nahasten direla alde batetikan, fedearen tradizioa, santutegi honen hasierako tradizioa, eta geroztik, erdi aroan, egin diren, kondaira horiek. Ze jendeak behar zuen esplikazio bat nolatan holako mendi altuan halako eliz handia behar zuen hemen arrazoiren bat egon. Eta claro, arrazoi historikoak ez badaki jendeak nolabait, ateratzen du historia bat, eta historia horrek, esan behar da baita ere kate horiek izan dutela debozio handia, ze Nafarroako eta Aragoiko Pedro erregeak etorri zenean, hemengo gurutzeen errelikiak iritsi zirelarik, 1110ean edo hor inguru horretan, Zamartzetik, bi zaku are hartu zituen bizkarrean Pedro erregeak, gaixotasun bat zuelako, San Migueleri boto bat egin zion, eta gaixotasun horretatik sendatua gelditu zenez, harrezkeroztik Nafarroako erregeek, asko lagundu zioten santutegi honi. Eta orain dela gutxi arte, oraindikan Sakanako eta Larraungo hainbat herrietatik, umeren batek gaixotasun bat baldin bazeukan edo arazoren batekin jaio bazan, aitek 9 egunez igotzen zituzten umeak bizkarrean, eta eskatzen zioten, San Migueli, zeruko laguntza eta sendatzea. Eta holako historia pila bat dauzkagu. Bai, ez, gero badago beste ohitura bat naski, kateak ere, hiru buelta eman ta hola inguruan ere pixka bat edo zorte ona ekartzen duela edo. Bai, garai batean, bizkarrarekin, jendea lanean aritzen zan eta askotan hondatuta lan gehiegikin, eta orduan, kate horiek ere bazeukaten, fama handia, ze, claro, nere ustez hor fede apur bat behar da, ez da soilik kateak soinean pasatzea, baino hiru alditan kateak bizkarretik pasatzean guri ematen digu beste idea bat. Guk pentsatzen dugu 1100 urtean kapila hau egiten dutelarik barrenean daude gurutzearen relikiak. Garai hartan, kofradiak ditu 40,000 kofrade. Eta hemen zegon izugarrizko arazoa jende gehiegi zegoelako. Eta orduan, nabeak, itxi zituzten burnizko ateekin, eta orduan egiten zuten nolabait hemen trafikoa kontrolatu, eta guk uste dugu kapila honi ematen ziola jendeak hiru buelta. Eta hiru itzulera eman ondoren, sartzen ziren ate honetatik, bestetik atera eta handik atera. Eta orduan horrek emanen zion santutegiari baita ere bere, logikotasuna. Bestela ez daukazu zergatik hemen hainbeste ate, zergatik kapila honek bi ate, eta hori bakarrik esplikatzen da beti jendetza zegoelako, sar eta ateratzen. Bai, orduan girola antzeko zerbait ere, ez da? Hola, erromesak eta buelta emateko hemen inguruan. Eta kapila hau garbi-garbi dago nola relikia zuen, relikiari jendeak otoitzean ematen zizkion hiru buelta. Eta gero kateena etortzen danean, jendeak zer egiten du, berriz ere jarraitzen du ohitura horrekin hiru buelta emateko soinean. Baina bere iturria uste dut hortik datorrela. Eta hemen gainera baitugu altxor ezberdinak, alde batetik bai, kateak, baina gero noski, relikia. Errelikia berez gaur egun naski dago, orduan, San Miguel irudiaren barruan. Hor izaten dugu hor beti kopia bat, ze ez gera ausartzen hor benetako San Miguelen irudia hor izaten, baina, San Miguelen barrenean 1756an, Erratzuko obispoa zan Juan Lorenzo Irigoienek, debozio handia zuena San Migueli, harrek idea bat izan zuen ederra. Marfilezko kutxan izan beharrean erlikiak, horgo sagrarioan barrenean, erabaki zuen gurutzean, San Miguelen gurutzean sartzea erlikia horiek. Eta hori babesteko egin zion soineko bat, zilarrezkoa eta urrezkoa, guk denok ezagutzen duguna, eta guretzako altxor nagusia hori litzateke. San Miguelen irudia, baina gero badaude beste altxorrak, Bai, kutxa bera, dia altxorra bat da berez. Altxorra da, eta gero ja, esmaltezko daukagun retabloa. Eta orain oso garai interesantea da, ze hor zientzia aldetik egin diogu ikasketa eta estudio zientifiko oso serioa gurutzeari, San Miguelen irudiari. Barcelonako, teknikari bat eta artean, oso iaioa den emakume bat ari da 3 urtetako lana egiten esmalteekin, eta Madrileko Compluntenseko beste, maisu bat ari da, unibertsitaria batek ari da baita ere marfilezko kutxari buruzko estudioa egiten. Eta gero Oxfordeko eta jende horiek ari dire kanpoan, indusketak egiten. Orduan, uste dut nik 2-3 urtetan San Miguelek ja izanen duela hainbat datu jendeari emateko, eta Nafarroako gobernuarekin hizketan ari gera baita ere, guzi horiek, publikatu ahal izateko eta jendeek denek ezagutu dezaten hemen zer daukagun, ez? Gainera, orain dela gutxi ja San Miguel, egon da, Nafarroan zehar, herriz herri. Bai, bai, 320 herri izaten 320 herri, eta hori urtero. Urtero. Eta gainera aurten, nola berritu egin dugun irudia, eta irudiak hartu duen pisu gehiago, guretzako orain neketsuagoa da, Bai. 6 kilotik gora pixatzen duena aingeruak, milaka eta milaka musu ematea jendeari, guretzako ia-ia entrenamentu bat behar dugu, ia. Bai, ez gainera, hainbat lekutan ere, agurra egiten dute gurutzarekin, eta orduan ere badauka horrek ere hori, ez? Azkenean, beste zentzu hori, ez? Ez dela bakarrik hemengo, nolabait ere hemengo irudi bat, baizik eta gainera dela, azken finean Euskal Herriko babeslea, eta gainera kasu honetan gainera, Nafarroako herri guztiak, ezagutzen dituela. Bai, iparra eta mendebaldeko kuadrante guzti hori, eta gero, joaten da, beste toki batzutara, Orreagara, Lizarra, Tafalla, La Olivara, Larragara, Berbinzana, horiek dira azken, puntuak iristen dena. Esan daiteke, aintzinako Iruñako erresuma, osea, tradizio aldetikan. Eta, bidai honen, jatorria da, 1137an Iruñako katedrala konsagratzen delarik, joaten da San Miguelen irudia Iruñara. Eta nola Iruñan badauden San Migueleko kofrade gaixoak eta ezin duten ja santutegira etorri, San Miguelek egiten du urtero Pazko bigarren astean bisita Iruñara. 900 urte daramazkigu harat joaten. Eta gero ja hemeretzigarren mendean desamortizazioarekin santutegiak galdu zituenean basoak eta mendiak, eta bere dirutza sartzen zan haziendetatik eta larreetatik, orduan santutegiko apezek erabaki zuten jendeari laguntza eskatzea. Eta orduan izan beharrean soilik bisita Iruñara edo oso gauza extraordinario bat behar balin bazan, hasten da hori 1840an edo, hasten da pixkanaka bisita hori, eta gero eta herri gehiagok eskatzen dute San Miguelen presentzia, eta gaur egun santutegia existitzen da neurri handi batean urte horietan jendeak, limosna eman diolako. Ze, claro, imagina ezazue santutegi hau 1450 metrotan dagola, eta hemengo mantenimentua ikaragarri garestia dela. Ez da berdina eliza hau bailaran egotea edo goian. Edo mendi tontor batean. Eta orduan guri dagokigu, hau zaintzea eta beti gaude konpontzen, moldatzen. Gainera badago hemen beste altxor bat, dela aldarean dagoen, Erdi Aroko erretaula. Bai. Eta hor esan dezakegu, uste genuen ona zela, baina orain ikasten eta estudiatzen ari garelarik konturatzen gara, ustez baino hobea dela. Hau da, lehen pentsatzen zen Limoseko Frantziako eskolakoa zela, baino orain ikusten dugu metalaren tratamentua eta esmaltearena izugarri onak direla. Eta orain hipotesia litzateke agian, Kordoban bizi diren kristauak, artista kristauak, menperatzen dutenak, arte bizantinoa, eta baita ere musulmanen, adornuak eta egiteko modua. Eta hor badugu susmoa hor izango litzatekeela, artista talde bat etortzen direla Iruñara, Susmo hori badauka baita ere lotura bat, hor badago Iruña ondoan herri bat Cordovilla izena duena. Eta ordu uste dugu artista kordobes horiek 12. mendean etortzen direla Iruñeko katedralean lan egiteko, eta horiek direla kutxa hau, aldare hau egin dutenak. Hori da uste duguna, eh? Urte pare batean jakinen dugu, baina gauzak badirudi hortik datoazela, eh? Bai, tamalez, orain dela, 40 bat urte edo, ez? Bai, 79an. 79, bai, 79an, Erik el Belga, tamalez, nahiko pertsona famatua dena, ez bakarrik hemen Alarren, baizik eta baita Pirinio osoan eta estatu guztian aski. Bai, Palentzian eta hainbat eta hainbat. Herri txikiak ziren tokitan eta aintzinean, eliz oso potenteak zituztenak, honek, hustu egin zituen, Milaka eta milaka herri. Eta orduan hemen, santutegiak, galera handia izan zuen, ze orain ikusten dugun retabloa garai hartan, kolorea zuen, ze harri bakoitzak atzean zeukan larru pintatu margotu bat. Eta horrek ematen zion, izugarrizko, ñabardura, ez? Eta guzti hori galdu egin da, lapurretakin, oraindik oso ederra da noski. Bai. Baina bai, izan zuen, kalte handia. Ederra da, bai, artistikoki, ez, nolako materialak eta nola landu dagoen eta hor ikusten ditugun irudiak, eta gero baita zer nolako simbologiak eta erdi aroko simbologia guztiek ia-ia gehienak hor biltzen dira, ez da hor tetramorfoak, apostoloak, 12 erregeak eta guzti. Bai, hor, erdian dagoena da, Iruñeko katedraleko Ama Birjina, Santa Maria la Real, baina gero hor gauza oso kuriosoak ere badaude, ez? Badaude hor, errege bat eta San Josek daukate Inglaterrako erregeen, kapa, Plantagenet modukoa. Eta orduan, ez dakit, batzuk diote hori litzatekeela baita ere, Akitaniako Leonor printzesak egingo zion oparia katedralari, hor ikasi beharra dago, estudiatu beharra dago, baina bai, hor 12. mendea, eta esan dezakegu, romaniko mailan, esan daiteke dala ja el romaniko internazional, Osea, Europan hau izango litzateke, esmalterian pieza nagusia. Bai, hemen Nafarroan zorte daukagu, bai daukagu bai aldare hau, eta gero baita ere Orregako, deitzen dutena, ez, ajedrezeko, nahiz eta, hori erlikario bat izan. Bai. Eta, orduan, gero baita ere, galdetu nahi nizun aber ze nolako ekitaldiak eta antolatzen diren hemen, santutegian, ze gauzak ikusi dugu bai sarreran badagola baita, holako aterpe bat, baita ere ikusten dira aparkalekuak, hori beti izaten da seinale, nolabait ere jende pila bat honat etortzen dela, ez da? Bai, eta gero jarri dugu, adaptatu ditugu sarrera guztiak, jendea ezindua datorrena, edozein pertsona sar daiteela santutegian problemarik gabe. Aurreko urtean Nafarroako gobernuarekin hizketan esan ziguten, komenigarria zela baita ere zenbatzea kopurua, zenbat jende etortzen da honutza. Ze askotan administrazioari eskatzen diogu laguntza, baina administrazioak behar du froga bat hemen benetan jendea badabilela. Eta orduan aurreko urtean, Sakanako mankomunitateak eta aurten Plazaolak jarriko dute teknikari bat, informazio gune batekin, eta adibidez aurreko urtean eskatu zuten informazioa pertsona eta taldeak izan ziren 3 hilabetetan 4700 talde edo pertsonek eskatu zuten informazioa. Eta horrek, ematen digu, kopuru bat oso potentea. Aurten adibidez, eskatu digute, badago hor, organizazio bat dana eliza persegituen alde lan egiten duenak, eta esan digute aber hemen, udan jarri dezakeuken, esposizio bat. Eta aurten ere nobedadea izanen da hemen, pareta horietan egongo direla argazki batzuk, batez ere Irakeko kristauen egoera eta erakusteko. Gero saiatzen gera baita ere hor urri aldean, koruak eta egiten dute mezan eta bezperak kantatu. Eta, baina hor gauza da San Miguel dagoela bizirik eta hainbat jende ja etortzen dela. Hasi dire pixkanaka pixkanaka garai bateko erromesek, peregrinoek ere Santiago aldera bide zaharra, hasi da pixkanaka pixkanaka Sakanan mugitzen eta orduan gero eta talde gehiago heldu dire edo zuzenean San Miguelera peregrinazio bezala edo Santiago bideko etapa bat bezala egiten. Orduan, bizirik dago. Erran bezala gainera, hemen leku hontan gainera lotzen dira hainbat kontu, ezta? Alde batetik, noski, santutegia, historia, kondariak, hemen bertako ondare naturala baita ere, azken finean Aralar baita ere, babesgune naturala da, hemengo oihanak, hemengo bagadiak, hemengo megalituak, hemengo paisaiak, azken finean, horixe, ez? Oso konpletoa da, bai. Horixe, arras konpletoa da, bai. Bai, eta hortan ikusten dugu, bai estatuko jendea nola Europatik gero eta jende gehiago datorren, informazioa bada, eta pixkanaka, pixkanaka bada, guk ez genuke nahi turismo masifikatu bat, baina naturazko turismoa eta turismo gastronomikoa eta kulturala, eta gero espiritualitateak, bilakatzen dute oso gune interesantea. Mila esker, ja handiz ikasi dugu, egia erran. Eta orduan, ja azkeneko kontua izanen zen, horixe ez, jendia gonbidatzea, nahi badute ezagutu hemengo leku zoragarri hau. Nola ez, hau beti urtean zehar, irekia dago, eta saiatzen gera ahalik eta hobekien, jendeari laguntzen. Gero hor, zuk esan duzun bezala, hor, aterpea bada, batez ere neguan estimatzen du jendeak hor beti sua dagolako, baina gero, jendeak badakigu gaur egun ekonomia aldetik arazoak direla, familiak izaten dire, bokata batekin etortzen direnak, eta orduan santutegia saiatzen da zerbitzu bat emanez, ez? Gero, aparte badaukagu hor taberna eta jatetxea, baino edozein pertsona diruarengatik ez dadila izan, ezin dela honuntz etorri. Hemen dena libre da eta irekia dago. Eta denak ongi etorriak. Hoi da. Mila esker. Oso ongi Esker. Eta Aralarko, santutegia ikusi ondoren, San Miguel, santutegia ikusi ondoren, baita ere inguruko paisaiak eta basoak ikusita ondoren, hemen bukatzen dugu gure saioa, hemen daukagu Albiako trikuharria. Trikuharria berez hau zen, pertsonak hilta ondoren hemen sartzen zituzten, orain dela, 3000, 4000 urte. Gainera, baita trikuharriak, dauka, oso tradizio luzea euskal mitologian, bai aurkitzen ditugu beste izen batzuekin adibidez, mairuharriak, jentilarriak, beti ere, euskal mitologiarekin, lotura daukaten pertsonaiekin, baita Olentzero ere, azken finean, badirudi jentilak, ikusi zutenean, izar bat, non eta Jesus sortu zela eta, konturatu zirenean, denak sartu ziren horrelako trikuharrietan eta ja erran zuten, beren garaia, erabat bukatuta zegoela. Berez, trikuharriak dira horrelako kutxa batzuk, harriz egindako gelatxo bat, eta harri handi bat jartzen zen hauen gainean. Baita gero, inguruan, harri txikiak eta lurra, berez hau izanen zen holako menditxo bat, erabat estalita zegoena. Hementxe, Albiako trikuharriaren inguruan, hemen bukatzen dugu orduan gaurko saioa. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.